Bueno, hau lehenengo aldiz egiten dodana da, eta asko ez da egin, baina esperimentu bat zan. Orduan, esperimentu batek hori dakar, ez da, jolasa eta ia zerratarako dan. Hombre, ondo funtzionatu duena da, jendeak parti hartu duela, ez da, eta hori polita da. Gero, teknologiekin hori gertatzen da. Teknologiak badaukate halako arrapaladan doazela gauza guztiak. Eta orduan, improvisatu behar izan dut jendeak mobilean zeukasan personai ezberdinak, eta hoiek hitz egiten zuten. Orduan, personai askokin egon naiz improvisatzen eta hitz egiten, ezta? Baina, bueno, esperimentu moduan, kuriosoa da, eta, bueno, jendeak gustot hori eskertu duela, ezta? Horrek dakarren arriskua baita ere, ezta? Deigarria zana da, jendeak ez zuela bat ere estruktura errespetatzen, oso kaotikoa zen. Orduan, bapatean ari nintzen amona batekin hitz egiten, bapatean Guardia Zibila sartzen zen, eta bapatean Benito Lertxundik hitz egiten zuen. Orduan, nik janekien horrekin hitz egin ere, ezta? Baina, bueno, hori da, ez dakit, publikoan uzten duzu asuntua, publikoaren esku, eta ni pixka bat intentatzen nuena zan, horrekin, egoera horiekin, improvisatzea. Bueno, oraintxe bertan heldu naz, ona, urtero etorten naz azokara, nik uste azkenean hau da gure eskaparaterik onena, gure kulturaren eskaparaterik onena. Asmoa daukat zehozer erosteko diska barri bat atara dabe elkarrekoek, Baionatik Bilbora, eta diska hori Olentzerorako izango da. Bueno, aurten ekarri dugun dokumentala Aizkora Hotzako Imendietan da. Alex Txikonek egindako espedizio bat oingo maiatzan, eta historia da, Alex Txikon mendizalea izan da bebai, aizkolaria dela, eta bidai bat egin dauela mendik Euskal Herritik Pakistanera, eta kabira joateko asmoagaz. Eta, tartean aizkolari exhibizio batzuk egin dauz Austrian eta Pakistanen. Pelikulie horren inguruen da, dokumentala horren inguruen da, eta hori da aurtengo nobedadea azokarako. Oso ondo, aurkezpena guztoa. Earki, egon gaur ordu eritxo bat, hitz egiten diskaz eta hola, eta jende pila inguratu da ikuste aurkezpena, oso gustora, jendea ematen du guztoa da bilela diskoakin. Hau da, bigarren diska aurkezten deuna, eta hoxe, abesti dana berrik, eta jendean erantzuna zein dan, eta hor gabiltz, pixkat larri, baina ematen dunez aurreneko bultzaka dauna izaten nahi da, eta guztoa dago jendea diskoakin, eta guri gizon pozik ikusten digu. Bueno, liburu salgai da, ez dakit zelan jungo dan, badaroiez pare bat hilabete kalien, eta ni alde horretatik posik na, gero ikusik hau, hemendik hilabete batzuetara ze harrera auki da ben. Ni betiko moduen, azokara liburuek eta ikusteran nator, batez be, beti esaten dana da, beti gertatzen dana, bataz da bestiaz alkartu, ontsen momentuen sartunaz, da ikasle hoi bataz alkartunaz, mikrofonua eusten dauena, eta betiko bortxail. Disku honek erosi daue berri txaran bat Mikel Marquez, eta liburu bat emat mendiku edo gaur ikusten, erosi igual bizar ero eguazten nien. Orduen begiratu? Klasik amaitu Bilbon da honet horre. Eta igual hori, bizatuko zara, testu momentan eta plan deko azokarako? Ez, gaur ikusten da jende gutxi gondala, eguazten nien baino beto seguro. Eta ez, gaur pasiun bakarri eta erosia bizar ero. Hain goizien bezarkada banatzen gabiz. Eta ja gero liburu azoka ikusten etorriko naz, eta urteroko moduen Olentzero prestatu bihot, zazpi hiloba ditut, eta opariak eurendarako erosi behar ditut. Gero Ruperren diskoa erosi bihot, orduan ja erosketa batzu hartu behar ditut. Eta gero normalen beti mendiko liburu baten bat erosten dut. Gaur da voluntariotzaren eguna, eta hori, abenduaren bostien, voluntariotzaren egunien ospatzen denez, dau kanpaina bat dala bezarkada banatu. Eta voluntario batzuk urten gara bezarkada banatzeko. Eta bezarkadak debalde banatzen ditugu, eta jendea hurbiltzen da eta hori, eskartzen dau.
Ziurazki Sarriona Indiaren entsegua, erosteko asmoa, buelta bat ematen nahi naiz, baina ideia horrekin etorri naiz. Nondik etorri zara? Lezotik, Gipuzkoatik, bai. Eta egunean zehar hori, apotzatuko zu buelta moteko edo? Ikasleekin etorri naiz, orduan hor utzi ditut eta ni buelta bat emango dut orain, bitartean, eta gero, bueno, itzuliko gara, bazkalduta gero. Gu Arabar Errioxatik etorri gara, Oiondik. Eta ze erosi duzue, ikusten dut hainbat gauza dago zuela? Bai, erosi dugu olentzero handi bat, ume txikientzat, eta gero bi diska, bi liburu, agenda, berria egutegia, denetari pixkat. Ideia bategaz etorri zarie edo aprobat begitu duzue zer dauen eta... Bueno, urtero etortzen gara, orduan iaia urtero erosten ditugu ere olentzerako pariak, beti diskak, liburuk edo bai. Eta oin aprobetxatuko zue buelta bat emateko horritik edo... Bai, eta gero Bilbora goaz ere, pixkat, Euskal Herria ezagutzen.